Zenbait jenderen ustez, zoria besterik ez gara. Zorte kontua da, krisian bizitzea edo lana sortzea, monarkian ala errepubliketan bizitzea. Beste batzuentzat, destinua idatzia dago. Konstituzioa mugiezina da eta hau onartu egin behar da. Determinazioz lan eginda, Euskal Herrian gauzak hobetu daitezkela uste baduzu. Ongi etorri Euskal Herria Bildura. Zure botuarekin, erabaki horrak izango gara. Zurekin, gehiago gara.